Ze pasau jaku, miren, Gabon, pitxin. Ze pasau zaigu. Gaur dala 13 eta gaina aste hartia. Eta ze pasau zaigu, aurillak harrapatu ingaitula. Baina harrapatu, baino betian. Eta zuek ikusteko, gero ikusiko ze perkaldak. Baina, bueno, gudakau, gure zuzen daia hemen zuzenian ere mobiletikan, ez dakau nirek ez dakau ezer. Gaurkuen, programa berezi bat izango da. Oso desberdina, baina urtzeke abeste bat moduen, ez gaitu hori gero, txurru, lehenengo erakutuko da uzten perkaldak. Claro. Beitu, etorri, Ginio, cariño, etorri zaitu. Ai, ama. Geratzen jakune, porque madre mía. Kontuz ere gabe, bueno, nik neuzkan berez niretakoi flamante batzuk preparauta, baino azkenian ondo negoekin ote berez. Oso guapa zauzen, oso guapa. Eta Ginio, etorri. Betxo. Ikustezte platua. Panoramea. Gure platuen. Hori pasau da, Bilbao, 1993 moduen. Hoi da, alaxe, Mateu edo Titanic, Titanic ere, Mateu. Jack eta Raus moduen. Baina, bueno, salbau ingaz. Momentuz bilo gaude, barkuan, bilo gaude, eta bakizuzten gehiago dazkagun, baitare gaur etorriko zaigun gonbidatua. Gaurko gonbidatua, bueno, gero kontauko egun nola etorri dan, txalupaz, bueno, ezakit, baina hortxe. Bueno, familia, Gabon barriro beratzerak tardi ja pasata ikusten duzu moduen, modu berezi baten gaurkoen, Bilboko herriberatik bai, baina, bueno, platue kanpuen jarri dugu. Bueno, familia, ondo etxeku eta lasai, ondo gauzela, Bueno, hau badakizue, 1983 urtean Bilbon alako zoze pasau da, pasau zameren momentuen, baina gaurkoen, bueno, salau ingazta ondo gainera, Salau gea, eta esan dugun bezala, inork ez gaitu geldituko, eta ez gaitu inor geldituko, hemen ditugulako gure kolaboratzaileak, bai hoxe, Iker Plaza, Gabon hori, Gabon. Anepe! Gabon! Eta Unai, egunon! Eta jendeak esango hau, baina Anepe errekara jauzi da, ez da jauzi. Ia busti zaio. Ia bustin jako, baina, bueno, perai eta ekipo guzti. Ni alde bateak anijoa denbora guzti. Eta, bueno, esan dakoa, gaur etorri gea, lanea normal, ez da? Eta, zuk ez dakazu gaina. Nik ez dago mikrofon hori. Zunerekin, bale, oso ondo. Gaur etorri gea lasai gu lanea, eta zegertu zaigu, makillajian neolani, derrepente, kaos bat. Pum! Ze pasa da zaratak eta gu lasai makillatzen jarraitu dugu. Irten gea, eta genekan plato guztia, baina inundatuta. Uste, badazkagula hor. Hor, badazkagu gure. Eta hau izan da, esan behar da, minutu baten, ez dakitz, Vietnam, Hanoi, sudeste asiatikoen egongo baina moduen. Ez, Euskal Herria. Minutu izan diez, eta tita baten dana, plato guztixe, urez bete jaku ikusten duzuen moduen. Nik uste, Olimpiar jokoatik Bilbo kinbidisa pikema sentido dela, eta hemen ekarri du piztina olimpikoak, por cierto, Uxue lehendakari izan nun dau, nik dut, errekan akabo. Errekan, Uxue. Nik ez dut ikusten nun da Uxue. Furgoneta. La reina del flow, la presi. No, gaur zigordu naute. Baina Uxue dala ondo, ezta, bestela. Zuzendari, esan. Hau epikoa da. Berandu iritsi dela Ibaiak harrapatu diolako. Zuzeneko gauzak, ez da? Venga, Uxue, zure lekura. Bueno, eta momentu baten izan da, hau pasatzen da, neure lagun batzuk ditut Tailandian eta Filipinas eta Vietnam inguruen, eta hori pasatzen da, momentu baten 15 minututan, pimba, ura bota, 15 litro, metro... Zeuzu Tailandian, Filipinetan, Euskal Herrian lagunik bakotzen broma da. Bueno, zeuek, Plaza, zeuek bakarrek, beste guztize kalera juntiaz, kanpera juntiaz. Ni pentsado eta flotadori jarri behar gotela eta piztina bota. Hemen sartzen naz, ni. A ver, baina, probago, a ver, zelan geratzen da. A ver. Claro, flotadoriak gauta, bueno. Elegante, Unai, elegante. Programa guztia, hola. Oin igual ez dut atartzen. Programa guztia baino hola. Venga, horre xeita.
Claro, eta lezertua gure zuzendarixa hemen dakagu, Mobilakin. Guztian hemen dakat, baino, beitu, esan nahi detena da, benetan, eskerrak eman ekipo guztiai, Pixel, osea, eskerrik asko, eta gure produkzioko aire bai. Aupa! Aitor, bueno, Hori. Usue. Ekipo zua. Esatan noi, iratxe, denok, eskerrik asko, bestela etzan posible izango, gaur hemen otia. Bai, eta gainera esan behar da- ekipo dana. Bai, Bai, Apa ekipo!